Gitaru zabala da, goiz-goizetik hasita ja prestatzen hasi ja txakure exhibizioeteko, guauekok. Eta ondoren Burguitik etorritako motozerrista artista badi hau, figura batzuk itxeko. Gero Barriola jauna de karritu urdaiazpiko batzuk, pintxo batzuk prestatzeko eta urdaiazpiko zozketare egongo da. Bueno, asire bai, dator zaldikin da gurdikin. Eta guardin, ordu iteretan bazkari dago. Esan behar da jende asko keosibula txartela. 300 inguru ibiliko geha bazkaltzeko. Gero famatun bitartez lortu duen material guztien zozketa ingo deu, iraolak bere txoua barrundula. Gero duda daukeu, Pirisita Porrotxen bisita eukiko deunala ez, hortxe dago zintzilik. Eta gero gauen, Bendeta eta Glaukoman kontzertuk eta DJ pare bat. Eta hoxe. Parte hartu behar duten jendea bilatzeko garaian, arazorik izan duzu, ala guztia preste egon dira eskua botatzeko? Egia esan jende guztia preste hon da, ez du inongo dudek euki komentatu zaion guztia ibintzat azaldu, presta agertu dira eta hortan eskertzeko da guztia, bai. Familiarekin hitz egingo zenuten, nola sentitzen dira egiten erizareten guztiarekin? Eskerrak eman bestek ez dizkigu egiten, guri eskerrak ez dizkigu eman behar hau guztu egiten duen gauz bada, herriko launek, herritar bati launtzeagatik eta gu guztua egea, eta jendeare guztua da, guain jendea tortzea falta da. Izan ere, esperantzaz da galdu behar eta geroz eta gertuago ikusten daia laguntza hori, ez? Bai, hala komentatu zuen, agian ja datorren urte hasierako edo lehenengo ensaioa egin algo zala oierrekin, da ongi etorri izan, noski.